Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Arratsalde on denori eta ongi etorriak. Hile hontako osoko bilkura astebetez aurreratu dugu datorren astean Pasko astea delako. Uste dana gaudela beraz, Jose Luis, nahi zunean hasi egingo gea. Arratsalde on denoi eta lehenengo gaiarekin hasiko ginateke honela dio. Ondorengo aktak onartzea. 2016ko otsailaren 23ko ohizko osoko bilkurakoa. Eta bestea, 2016ko martxoaren 7ko aparteko osoko bilkurakoa. Bien zirriborroa jaso dituzue, beraz, zerbait esateko hori balin badago, bestela onartutzat emango genituzke. Konforme denok, onartutzat emango genituzke eta hurrengo gaiarekin jarraitu. Eta honek honela dio. 2. Alkatetzako dekretoen berri ematea. 2016ko otsailaren 1-tik 29-ra. Denoi banatu zaizue, zerrenda, non laburpen batekin, ze edukidun emandako dekretuak. Beraz, jakineran gaina zaudete. Bai, atxaldeon. Dekretu erlazio irakurtzen eginean, pare bat galdera sorta duzizkigu eta neko gentzuzke jakin mintzat aberro bazakinek izkiten zintzuk zian. Lehenengo da, 183. zenbakia daukena, idazkaritzatik emana, eta jartzen du pankarta jartzeko baimena bukatzen dala, o bukatua. Ez dakite pankarta da, zer pankarta da, zeinek, nun, horren inguruko argibideak neko gentzuzke. Bat ere, 184. Justo hurrengoa, hirigintzatik emandako bat, eta hala dio, aldatzea 2014-00-0 dekretuaren bidez emandako lizentzia. Hala, proiektutako aparkalekua Carrefour enpresaren jarduerari lotua geratzen da. Guk hemen bere garaian saiatu ginen eta hala lotzen saiatu behintzat, Carrefourrek inguruan zeuden orube horiek ez aparkaleku libre bilakatzen, hau da, tokiko merkataritzan sustapenean sinisten dugu, iruditzen zaigu aurreko planeamenduan ondorioz Carrefourri ateak iztea ezinezkoa zala juridikoki, baina bai ikusten genuen aukerak zeudela eta hala egitea eskatu genuen behintzat inguruko esparruetan aparkalekuak ez irekitzeko. Hau da, tokiko merkataritza sustatzea da Carrefourrek inguruan izango lituzken esparruetan aparkaleku libreak ez irekitzea. Zergatik? Jendea bestela kotxeakin arajun eta Carrefourren okupatuko durako, ez? Ez da Carrefourren aurkako ezer, baina bai sinisten dugu tokiko merkataritza sustatzeko eragozpena jarri bartzizkiela kasu honetan superfizie handi hauei, ez? Eta legeak hala ahalbidetzen du neurrian behintzat mugatu, ez? Eta kasu honetan behintzat hori egin genuen aurreko legaldian, eta orduan dekretu honen aldaketak ezakit zerri erantzuten dion, ezakit izango litzaken esparruan edo inguruan dauzken aparkaleku horiek ahalbidetzea aparkaleku libre bezala, edo ze izango litzateken. Bai, 183. dekretua pankarta jartzeko baimena bukatzea jartzen duen hori, gaizki ez banabil, memoriz ari naiz, uste dut eskatu zala pankarta bat jartzea kulturetxeko fatxadan, orduan eraikin publikoetan pankartak ez jartzearen erabakia badago, beti ere udalak sustatutako ekimenen batez baldin bada era guztietara, eta 184. dekretuari dagokionez baita ere, badakizute aukera daukazutela dekretua eskatu eta informazioa zuzenean eukitzeko, egokia iruditze bali mazaizui bai, rekuperatuko ditugu dekretuak, idazkaritzan eskatu ditzazkezu eta komentatuko ditugu bigaiak. Beraz, jakineran gainean geratzen zeraten, eta hurrengo gaiarekin jarraituta, hau 3. honela dio, zinegotzi kargu hartzea, Cristian Fernández Susin. Eta honi buruz, etorri zaigu, dakizuten bezala, aurreko plenoan, Asensiok utzizun karguari uko egin zion, eta nolabat eskatu genuen urrungoa izendatzea. Eta
Junta Elektoralak bialdu digu kreentziala hau esaten duena. Don Carlos Granado Pérez, presidente de la Junta Electoral Central, les pido la presente credencial expresiva de que ha sido designado concejal del Ayuntamiento de Tolosa, Guipúzcoa, don Cristian Fernández Susín, por estar incluido en la lista de candidatos presentada por el Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra, PSOE, a las elecciones locales del 24 de mayo del 2015, en sustitución por renuncia de don José Ignacio Asensio Bastarra. A efectos de su presentación en el Ayuntamiento de Tolosa, Guipúzcoa, expido la presente en Madrid a 29 de febrero de 2016. Eta honi buruz aurretik egin dira ja ondasunen eta jardueren aitorpena, bete ditu nolabatxe bere bete beharrak, eta oain izango litzateke zinegotzi kargu hartu baino lehenago zin egitea bere karguari. Orduan nik irakurriko diot beti erabiltzen dugun formula eta berak erantzungo du dagokiona, ez? Orduan, hau da formula erabiltzen duguna, zin egiten duzu edo hitzematen zure kontzientzia eta horregatik erregeari leial izan da Tolosako zinegotzi egin beharrak zintzo betetzea eta konstituzioa gorde eta gordearaztea, estatuaren legea den aldetik. Bai, zin egiten dut, si prometo. Beraz, besterik ez badago, jabetzan emango nioke zinegotzi kargua. Eta gainera, nolabatxe askribituko genuke Asensio zegoen zeetara, batzarretara. Hau da, berdintasun, hirigintza eta azpiegiturak, ingurumera, auzoak, obrak eta zerbitzuak, udaltzaingoa, mugikortasun eta segurtasuna, ekonomiaren sustapena, merkataritza, feriak eta turismoa, hizkuntza politika eta hezkuntza, gizarte politika, diru kontuen eta ogasunen batzordea, berezia, giza baliabideak eta udal antolaketa, herritarren harremanak, eta guztietan zegoen. Orduan, eta bestaldetik, Juramendi egoitzan ere, bazegoen hango zuzendaritzan. Gero bestaldetik, nolabatxe izendatuko zaitugu zean, Tolosa lotzenen. Baina hori azkenean, junta orokorrean. Beraz, ez bali badago kontrakorik, jabetza emango genioke, alde zaudete, altxa eskuak alde zaudetenok, beraz, bai. Orduan, jabetza eman inbiartzaio, orduan plenoak ematen dio jabetzak, nola ematen dio erabaki baten bitartez, ez? Aktoa erabaki izaten da. Orduan, beste zeharik ez balin badago, hurrengo gaiarekin jarraituko genuke. Bai, egon pixkat, Jose Luis, ez dakit Kristianek hitza hartu nahi duen. Bueno, bai, hitz batzuk esango ditut. Lehenik eta behin, eskerrik asko emandako ongietorregatik, eskerrik asko jendari gaur etortzeagatik, eta eskerrik asko bai Jose Ignaziori urte hauetan egindako lanagatik. Eta, bai erderatzen dut pixkat. Solamente decir que voy a trabajar duro con la máxima determinación, el máximo esfuerzo y el máximo compromiso por y para Tolosa y los y las tolosarras. Muchas gracias, mila esker guztioi. Besterik ezean, jarraituko dugu. Bai, bakarrik azkeneko ohiko osoko bilkuran agurtu den Jose Ignacio Asensio, gaurkoan ongi etorria ematen diogu Cristian Fernandezi eta herriko kudeaketa publikoan lana hauetan gaur hastezea eta horretarako guztion lankidetza izango dezula adierazi. Hurrengo gaiarekin jarraituz, laugarrenak honela dio, udaltzaingoko bakante dauden 5 plaza betetzeko eskaera. Badakizute udaltzainen kasuan posible izango genukela reposizioa 100% izatea. Beraz, proposatzen da 5 plaza betetzea, baina horretarako plenoak baimena eman behar du nolabatxe txostena kontuen izan da, kontuatzailearen txostena, egonkortasuna, aurrekontuen egonkortasuna nolabatxe ez dela joaten plaza hauek beteta, ez di joala kontra. Orduan, proposatzen dena da nolabatxe udal plenoaren baimena 5 plaza hauek ateratzeko.
Eta batzordetik datorren proposamenak honela dio, xedapen zatia bakarrik irakurriko ditut. Lehenik, 5 agente plaza betetzeko udalbatzari baimena eskatzea, kontuen izan da, aurrekontuen egonkortasuna ez dela arriskuan jartzen, guztiak legeak ezarritakoaren baitan. Eta bigarrena, akordioen berri, giza baliabide sailari ematea. Hau da, proposatzen dana. Gero, onartze bali bada hemen, aterako dira oinarriak eta prozesu guztia martxan jarriko da. Beraz, besterik ezean, proposamenaren alde daudenek, altxa dezatela eskuan, beraz, hau batez onartuko genuke. Hurrengo gaiak, 5. Giza baliabideetako administrariaren lanpostuaren balorazio aldaketa. Hemen badakizute 2 lanpostu daudela, eta biak funtzio berdinak nolabait antzekoa jarri zaizkie, eta baloraketa ere berdina proposatzen da jartzea. Orduan, bati aldatu egin behar zaio, eta hoi proposatzen da, ez? Baloraketa nolabait 17. Komplemento osagarria izatea, eta 575 puntu osagarri berariazko osagarrian. Orduan, hau da, proposamena etortzen dena, lehenik, giza baliabideetako administraria bat, lanpostuaren balorazio berria onartzea, xedapen zatian aipatu den ezaugarri berriekin. Bigarren, aldaketa hau lanpostu zerrendan isladatzea. Hau badakizute martxan dagoela, eta betetzen ari gera, datorren astean epaimaila osatuko da, eta ia hasiko gera nolabait betetzen, 2 plaza hauek. Beraz, proposamenaren alde daudenak, altxa dezatela eskua, osango duzu? Ez, batzordean aipatu genuenaren aritik, ze batzorde honetan ere giza baliabideen administrarien lanpostuan balorazioaz gain, bazetorren baita informazioen kudeatzailearen lanpostuaren funtzioak edo, eta bai aipatu genuen, da hemen aipatu nahiko genuke, agian garaia badala, udala bere orokortasunetik aztertu eta behar dan bezalako, ez dut esango oin ez ala dalako, baina bestelako lanpostu baloraketa bat iteko osotasunean. Azkenen 2004 onartu zen, eta egia da zenbait postu baloratu gabe daudela, eta funtzioak ondo zehaztu gabe. Eta legeak hala utziko ez balu, aurreko lanpostu baloraketak bai tresna bat utzi zula, manuala, zeinak ja izendatzezun balorazio batzorde gisa personal batzordea. Orduan, ondo legoke guzti hauek tratatzeko halako protokoloi martxan jartzea, eta ez zuzenean funtzioak eman eta onartzea. Beste gabe. Beraz, proposamenaren alde daudenek, altxa dezatela eskuan, beraz, hau batez onartuko genuke. Eta hurrengo gaiarekin, 6. honela dio, Tolosako udaleko enplegatu publikoen lanbaldintzen akordioan hainbat neurri onartzea. Hemen, batzordetik proposatzen dena da, eta Eudeletik etorritako proposamenaren baitan, naiz eta bere osotasunean ez da onartzen, Eudelen oraingoz mintzat, eta batzordea proposatzen duna hau da. Tolosako udalak eta bere erakunde autonomo zein udal sozietateetan dauden enplegatu publikoen lanbaldintzen akordioan honako neurriak onartzea. 2012ko aparteko ordainsaria berreskuratzea. 2016an eta aurrekontuaren arabera, ahalik eta lasterren 2012ko aparteko ordainsariaren 91 egunei dagokien eta berreskuratu gabe dagoen gainerako kopurua 199,63 baliokidea ordaintzea. 2016ko estatu aurrekontu orokorrei buruzko 58 2015 legean zehaztutako aukera kontuan hartuta. Neurri hau aplikatu ahal izateko udal kreditu aldaketa bat egin beharko da. Eta bigarrena, 2016ko ekitaldian ordainsaria 100% gehitzea. 2016ko ekitaldirako sektore publikoaren zerbitzura dauden langileen ordainsariak 100% gehitzea. 2015ko abenduaren 31an indarrean daudenen aldean. Horrela, bi epealditarako homogeneotasun lortuko litzateke langileen kopuruari eta antzinatasunari begira
2016ko estatuko aurrekontu orokorrei buruzko legean zehaztutako aukera kontuan hartuta. Akorde hau edoli eta komiteari jakinaraztea. Bueno, aparteko ordainsaria nolabatea aurreratua dago langile guztiei eta ordaindua dago. Oain hartzen den erabakia da erabaki kontablea. Hau da, nolabate kontuetan reflejatzeko ordaindu dela paga, baina nolabate langileek ia denak kobratu dute. Daude batzuk nolabate orduan ez zaudelako, ordaindu zanean ez zaudelako lanean, edo batek etzuelako uko egin ziolako bere momentun, ez zailena ordaindu, baina beste gainontzekoek denak ordainduta daukate. Eta da, hau erabaki kontablea, hau, bestea ez. Bestea, 1% igotzea, nolabate, egikaratu egin behar da, hemendik aurrea. Beraz, proposatzen dena da hau. Bueno, bai puntu honi dagokionen, eta pixkat udaltzaingoen 5 plaza horiek atatzeko erabaki horri dagokionean, zoriontzekoa da udal gobernua langileen aldeko jarrera hau hartu izanagatik, eta pixkat aurreko legealdian markatutako bidea ere jarraitzagatik bere momentuan ere planteatzen zanez, altzian plazak betetzearen jarrera genula guk, eta noski udal langileen lan baldintzak bermatzeko, eta badirudi erabaki hauekin bide hori hartu duzuela zuek ere. Eta bide batez aprobetxatu nahiko nuke beste olako gaiak osoko bilkuretan hitzen diteunetan aipatuetan bezala. 2012ko uztailean komitearekin orduko udal gobernuak halako konpromiso dokumento bat sinatu zuen, Tolosako udaleko langileen lan baldintzak bermatzeko konpromisoa hartze zen, eta pixkat, egiten zoazten bide ontatik zijoan orduan zehazte zana. Ordutikan 2012tik honea gonbidatu zaituztegu sinatzea, nik berriz dokumento hori hor dago, komiteak ere izango dut, eta aukera ona litzateke berriro ere sinatzeko aukera bazen dute, pixkat langileen lan baldintza horiek guztiok bermatu nahi diteula adierazteko. Era guztietara hori akordio politiko bat da, ez litzateke izango plenoko erabakiat, beraz, jarraituko dugu hizketan eta orain puntu honi dagokiona bozkatuko dugu. Beraz, proposamenaren alde daudenek, altxa ezatela eskuan, beraz, hau batez onartuzat emango genuke. Eta aurrengo gaiarekin jarraitu, 7. Zazpiturri S.A. sozietatearen akzioak energiaren euskal erakundeari erostea eta estatutuen aldaketa onartzea. Eta aldi batez gainera ordezkari bat gehiago izendatzea. Nola batxe diktamenak badakizute MNBek utzin duela guk daukagun Zazpiturri energia erakundea, sozietatea, amezketan dagoena, eta da orain egokitzea, bai akzioak, bi sozio gaude orain, nola batxe utzi durako ebek, amezketa eta udala izango lirateke, eta biak erdibana izango lituzkete akzioak. Orduan, proposatzen dena da, energiaren euskal erakundeen 34.385 akzio Tolosako udala eta amezketarako udalaren artean erostea amortizaziorako, 59.800 euroko balioarekin, balio teoriko kontablerekiko, erlazioan nominala gaurkotzetik ondorio dena, fundazio itunen arabera. B. Kapital soziala gutxitzea, salerezko eta egiaztatu ondoren, 34.385 euroko balioarekin, eta gero ja dira kontable asuntoak, gero estatutuak aldatzea, horren arabera, eta nola batxe hitzarmenak eman, eta da izendatzea ordezkari berri bat, Patxi Amantegi Zubiria. Orain arte zegoen bat bakarrik genuen eskubidea bezala, eta orain bi, eta Olatz zegoen leno, Olatz Peon Urbazabal, eta orain Patxi Amantegi Zubiria proposatzen da. Hau da proposatzen den zea. Gero hau nola batxe, mendidi joan ordezkariak onartu beharko du, plenoak onartzen duna hango junto orokorrean.
Beraz, proposatzen dena, Bai, bueno, gure aldetikan, hau aurreko ebek egia esan gu alkatzen ginela ere saiatu izan zian, bereiek behin amortizatuta daukatela bereien inbertsioa eta beraien lanak eta ja estabilizatuta dagoela zentrala ikusita bereiek saiatu izan zian juten eta bueno, gure garaian txoiteko pixka eskatu genean eta guain ikusten da baduazela ez. Halare hemen bi udalerriren banaketa izan da eta juntaren banaketa hau egon da, guk bai proposatuko genuke izendatzea, Patxien lekuan izendatzea udalean oposizioan gauden udaltalde nagusia eta Iñaki Irazabalabetia proposatu nahiko genuke gu behintzat Zazpiturriko eserleku hontarako. Era testimoniala da, azken finean denak elkarrekin eta gestio hutsa dalako, baina bueno, importante zaigu baita badukago azkeneko laburtako jakintza, horre sistema guztiak amortizatu zian eta badaukagu zenbait esperientzia laburte hauek eman digutena eta horregatik guk Iñaki proposatuko genuke zukin batea olatz, Tolosain izenean Zazpiturreko kontseiluan egoteko. Bueno, Zazpiturri sozietatean, adierazidan bezala, ebek ja sozietatea utzi egiten du, sorreran parte hartu zuten momentu hastapenetan ere bere helburua hori izan, pixkanaka sozietate hauek uzten joan, eta horrek suposatu du hainbat erabaki hartu behar izatea, Printzipio batian, orain akzioak Jose Luisek adierazi duen bezala Amezketa eta Tolosaren artean 150 daude, eta kontseilari kopurua bakoitia izan behar dutelako daude bi kontseilari Tolosak izendatu behar ditunak eta bat Amezketak lehendakaritza, Amezketaren udalaren esku gerituko litzateke lehenengo 2 urtetan eta azken 2 urtean berriz Tolosako udalaren esku. Horretaz aparte beste egin behar batzuk ere izan dira, ze udalerrien esku geratzen dira orain arte ebek eramaten zituen ursaltoaren eta bertako instalakuntzaren funtzionamentuaren jarraipena eta sortzen den energiaren merkatu salmentarekin zerikusia duten egin behar horiek, Hori horrela ikusirik, beste adibidez oinatin pixka bat gure kasu berdinean gertatzen direna, kanpo aholkularitza erabakitzea kontratatzen dute Tolosaren kasuan, Tolargi dugunez, bertako hainbat langilek eskarmentu handia dutelako erabaki da beraien esku jartzea lan horiek. Ebek hori begionez ikusi du baita ere Amezketako udalak beraz modu horretara egingo dugu. Ibaien proposamena ikusiaz, egokia da eta ondo iruditzen balen bazaizue, Jose Luis, Patxi Amantegin lekuan Iñaki Irazabalabetia jarriko dugu. Orduan, proposamenaren alde gaudenek, altza ezatela eskuan, beraz, adostasunez onartuko genuke, egindako proposamena aldaketarekin. Eta, 8. gaian, honela dio, klausula administratibo partikularren plegua onartzea, ondorengo zerbitzua kontratatzeko. Tolosako parke, lorategi, berdegune eta kaleko zuhaitzen mantentzen lanak egiteko zerbitzua. Eta honi buruz diktamenak honela du, onartzea zerbitzu emateko, 498.000 euroko gastua baliatzea 2016 urteko aurrekontuaren kargura, onartzea Tolosako parke, lorategi, berdegune eta kaleko zuhaitzen mantentzen lanak egiteko zerbitzua kontratatzeko baldintza administratibo eta teknikoen agiria, eta laugarrena kontratatzeko prozedura irekitzea. Horretarako, lizitazio iragarkia argitaratuko da Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta kontratatzaile perfilean. Hau da proposatzen dena, eta batzordean aztertu da, eta da datorren 4 urte gehi 2 urtetarako zerbitzua. Hor, batzorden aipatu nun da, ez da ondo jaso, ze, klaro, berriz ere ez dugu batzordeik izan akta onartzeko,
Nik aipatzen nun, kontratatuaren bete beharretan gaineratzea mesedez sektoreko Gipuzkoako lan hitzarmena jartzea. Eta aktan jaso da subrogazio klausulan jartzeko. Subrogazio klausulan ja jarrita zeon, nik bazpare aipatzarren. Kontratatuaren bete beharretan ere jar dadila sektoreko Gipuzkoako lan hitzarmena bete behar dula kontratatutako enpresak. Bai, bakarrik komentatzearren, plegu berri honetan, orain arte plegutik kanpo egiten ziren hainbat lan sartu direla barruan, ez? Auzo konpostagailuak, auzo konpostagailuan mantentzeak, elosegi parkea eta baita etxe inguruko kimaketa bilketa horiek, ez? Eta horrela osatu dela plegu berria. Besterik ez. Beraz, proposamenaren alde daudeleak, altxa ezatela eskuan, onartuko genuke hau batez, eta hurrengo gaiarekin jarraitu, eta honek honela dio. Artzabaltza poligonoaren izena aldatzea. Eta honi buruz... Bai, Tolosako udalaren zerbitzu karta onartzea. Eta honi buruz gardentasun batzordeak egindako diktamenaren baitan, honela dio, batzordearen eskariari erantzunez, udaletxeko departamentu eta zerbitzuetan bildutako zerbitzu kartez osatutako dokumentua aurkeztu zaie batzordekidei Tolosako udalaren zerbitzu karta, denborarekin eguneratu eta bizirik mantendu beharreko dokumentutzat hartzen da. Hala nola, gardentasuna eta kalitatearen parametroak aplikatzeko oinarri modura. Batzordeak dokumentua onartzea diktaminatu du. Beraz, proposatzen dena da, ondoko dokumentu hau, nolabait idatzi dena zerbitzu eta departamentu guztiek idatzi dutena, nolabait onartzea. Bali badago esatekorik, jarriko genuke bozketara, proposamenaren alde daudenek, altxa ezatela eskuan, beraz, onartutatzen emango genuke, hau batez. Eta hurrengo gaia, 10. Artzabaltza poligonaren izena aldatzea. Eta hau euskera batzordetik pasadan, pasatzen diren izen aldaketa guztiak bezalaxe, eta honek honela dio. Artzabaltza industrialdea, Artzabaltza eta bere grafiaren egokitasuna. Tolosako udalerrian Artzabaltza izeneko paper fabrika zegoen tokian, industrialde bat dago kokatuta gaur egun. Industrialde hori aipatu fabrikaren izenarekin ezagutzen da, nahiz era izendapen hori ez dagoen ofizialki hala erabakita. Tolosako toponimia dela eta udalak 2006ko abenduaren 27ko osoko bilkuran eman zien behin betiko onespena Tolosako kale izendegiari eta Tolosako leku izenen zerrendari. Biak Euskaltzaindia finkatutako irizpideen arabera aurkeztu eta onartu ziren esandako bilkuran. Tolosako udalak onartutako leku izenen zerrendan besteak beste Artzabaltza izeneko baserri bat ageri da. Hain zuzen ere, txosten honen hasieran aipatutako industrialdearen inguruan dagoen baserri bat. Beraz, aurreko guztiat aintzat hartuta, egokia da Artzabaltza izeneko izena jartzea aipameneko industrialdeari. Batzordeak, kontuan hartuz aurkeztutako txostena, bere oniritzia eman du aipameneko industrialdeari Artzabaltza izena jartzeko. Era berean, izendapena ofiziala izan dadin, eman beharreko pausoak ematen jarraitzeko esan du batzorde buruak. Orduan proposatzen dena da, nolabait aldatzea izena. Beraz, proposamenaren alde daudenek, altxa dezaten laskoan, hau batez onartuko genuke, eta orain hasiko ginateke ja mozioekin, bi mozio dauzkagu, bere alternatibekin. Eta mozioak 11. esaten du, errefuxiatuen krisia, Europako Batasunaren eta Turkiaren arteko akordioaren inguruko mozioa. Eta hemen nolabait beti egiten dugun bezala, lehenbizi irakurtzen dugu lehenbizi aurkeztu dan mozioa eta gero alternatiba.
Hemen ez dago, hemen ez, baina aldatu eginda. Hemen aldatu da pixka bat, baina beraiek aldatu dute. Nola bat kendu eginda aurrekoan esatezana, gobernuak uko egin dezaiola zeari. Kontua da, mozio atzizela joan dan ostegun ostiraleko bilera baino lehen, orduan aurre akordioa zela, eta joan dan ostegun ostiralean akordio bihurtu zela, eta hain gauz aldatu zela, eta modifikatu da mozioa egoera berriari modifikatzeko hori esteik ez da. Bestela, oinarrian mezio bera da. Beraz, mozioa irakurriko dut, xedapen zatian, hori guztia dela eta Tolosako udalak honako hau adierazten du. Bat, elkartasuna adierazten diela, beren herrietako gerrek eta bestelako hondamendiek bultzatuta Europara bizi hobeagoa baten bila ailegatu nahi duten pertsona guztiei. Bi, 2016ko martxoaren 18an, Europako Batasuneko gobernuek eta Turkiako gobernuak Europara datozen ieslariei buruz hitzartutako akordioa gizatasunaren, nazioarteko legearen eta Europako Batasunaren oinarrizko printzipioen kontrakoa dela. Hori dela eta, 3, Europako Batasuneko gobernuei akordio hori denuntzia dezatela eskatzen die. 4, Espainiako gobernuak akordioa sinatu izana deitoratzen duela. Muzin egin baitio, bai herritarrek argiki azaldutako babes jarrerari, zein erakunde publiko askotatik eginiko eskaerari. 5, Tolosako udalak ez duela bere egiten aipatutako akordioa eta udalaren jarduera eremuari dagokionean ez duela aplikatuko. 6, Europako Batasunari eskatzea Siriatik eta beste hainbat tokietatik gerratik eskapoan datozen errefuxiatuak Europan hartu eta berkokatzeko programa eraginkorra eta anbiziozua abian jar dezala, estatuen eta gobernuen zekenkeriaren eta bidegabekeriaren gainetik. 7, Tolosako udalak berresten duela errefuxiatuen harrera herria izateko duen borondate irmoa eta horretarako beharrezkoa diren urratsak egingo dituela. 8, akordio honen berri ematea Eusko Jaurlaritzari, Espainiako gobernuari, Europako Batzordeko presidenteari, Europako Kontseiluko presidenteari eta Europako Parlamentuko presidenteari. Hau da, xedapen zatia eta proposatzen den mozioa onartzeko. Alderdi sozializatik akordio honen aurka gaudela azaldu dugu, giza eskubideak eta asiloko nazioarteko eskubidea errespetatuko duen premiazko erantzun humanitarioa emateko eskatzen diegu Europar Batasunari eta estatukidei, eta horren aritik, Europar Batasunak sinatutako giza eskubidei buruzko nazioarteko hitzarmenak edo asiloko nazioarteko zuzenbidea errespetatuko ez dituen edozein akordio erretira dezaten eskatzen diegu instituzio hauei. Arratsaldeon, egia esan bere burua defendatzen duen mozio baten aurrean gaudela uste dut, hain larria dan gertara, hain agirikoa da bidegabekeria Europako gobernuko buruek, estatu buruek hartu dutena Turkiarekin duten akordio horretan, horrekin beste beneikoa izan zitekela mozioaren bidezkotasuna, egokitasuna eta arrazoia defendatzeko. Kritika daiteke erabakia ikuspegi politiko batetik, Genevako konbentzioa ez duelako betetzen, beste aldea begiratzen duelako Turkiak ez dituela sinatu Genevako konbentziotako atal guztiak, Europako oinarrizko balioak eta Europa munduan defenditzen ohi dituen eta esportatu nahi ohi dituen balio horiek kanpo dagoela mozioa, asilo eskubide hori uko egiten zaiola, iruzur egiten zaiola, azpimarratu daiteke Europako estatu buruek izan daiteke ez dela gaiztoa, bidegabeak, kupidagabeak eta hori guztia tontuak ez diela, izan ere eman dioten forma juridikoa ebitatu egiten baitu eskutinio demokratikoa. Ez da akordio normal bat, adierazpen bada. Eta adierazpen izanik Europako arkitektura legalean ez dago Europan beste inolako gorputzik hori kontra indizaiko. Ez Europako parlamentuak, Europako mailan, Europako parlamentek ezingo luke gelditu akordio hori, ez da estatutako parlamentuak edo estatutako gobernuak momentu honetan, ez da? Aztiak badira gaiztakeria egin nahi dutenean. Ikuspegi humanitariotik ere kritikatu liteke.
aipatu dieteke gezalezkoa ez dela, ez da? Errukirik ez duela erakusten. Aularen gainean zanpaketa handia ekartzen duela. Egin direke, telistak ikusten dizkiguten irudi horietatik sortzen zaizkigun sentimentuetatik. Nik beste batetik heldu nahi diot. Hain zuzen elkartasunetik. Ze Europak urteetan zozer erakutsi behar du, Europako herritarrek zozer erakutsi behar dute elkartasuna izan da. Eta garbi da, Europako estatu buru horiek ez dutela elkartasun hori erabili. Ez gaituztela ordezkatzen, ez direla gu, eta ez dutela egin guk egingo genukena, ez da. Elkartasuna izugarria, guztetu Europan, adierazpenak, bai gizarte zibilan bai hainbat erakunde politikoen gandik. Eta bereziki Euskal Herrian, eta hori nik aipatu nahiko nuke. Euskal Herriak historia luzea doka, beste erraikiko elkartasunean, Osarakoa, Tolosan evidentea ba, Palestina, Kurdistan, beste batzuk. Eta akordionek piztu duena Euskal gizartean ikuste azpimarratzekoa dela. Bai gizarte zibila agertu da, akordioen kontra agertu da errefugiatuak hartzen alde, egin ditu ekimenak errefugiatuak babesteko, errefugiatuei laguntzea emateko, eta goratzearen batzuk, ara joan dira sukaldariak jakiak prestatzea, jundian zuhiltzaileak, jundian sorosleak, jundian makina bat jende. Eta hori importantea da, horrek erakusten dugulako elkartasuna, nola lotuta dagoen Euskal Herrian, eta nola ikusten ditugun pertsonaiek eskubidea dutela ona Europara etortzeko, gurekin konpartitzeko kontinente hau. Eta importantea da, erakundetatik ere, elkartasuna hori adieraztiela, bai Iruñako ugaletik eta beste udal batzutik hasiera batean, area herreri bere burua izendatzen, edo bereziki eta azpimarratuko nuke ere, Eusko Jaurlaritza joan dena astean eginiko adierazpen ofizial hori, ezta? Baina ikuspegi horretatik ez dago besterik guri euskalduni elkartasuna adieraztearena. Izan ere gu emigrante eta immigranteen herria gara. Izan ere gure herriak azken 100 urteetan 3 gerra zibil pairatu ditu. 19. mendean eta 20. mendean. Euskal Herritar askok ihes atea bari izan zuten, biatu bari izan zuten, beste nun baiten, hartuko zituen jendea eta abegirasunez hartuko zituenak eta nola bizimodua edo ihes hori errezagoengo zietenak. Eta egoak kasualitatea da, baina ikuspegi personaletik eta ez da analisi politiko bat, baina justu sortatu da egunagoetan irakurtzen ari zela liburu bat, Gerra Zibileko umeen gerrei buruz, Britainia Handia joan ziren horiek, eta bereziki Galesen kokatu zirenak, ezta? Ehunka batzuk Galesen kokatu ziren, eta irakurtzen dezunean Galesko herritarren elkartasun maila zertara iritsi zen, eta Gales ez da herria aberatsa, ez zan herria aberatsa orduan. Langabezi tasa 50%koa zen. Meategietan lokauta eguneko, itxiera enpresara eguneko 2000 zen. Eta alaz ere hartu zituzten umeak eta inolako laguntza ofizialabek babestu, zaindu, jaten eman eta terpetu zituzten. Hori da gure eredua eta horrek esan behar du Europaren eredua nire ikuspegitik eta gure ikuspegitik. Gales da adibidea eta ez da gaurko Europa. Gaurko Europako agintaria saldu nahi duten Europa adibidea, baizik eta herrien arteko elkartasuna eta dugunetik ihesean datorrenari, beharrean dagoenari laguntza ematea eta eskuz jabal jokatzea. Eta jokatzera noa beste apunte personal batekin. Eta zuzen ere, joan dan astean aurrekoan, Europako Parlamentean egin zen eztabaidan Ska Keller, eurodiputatu berde Alemaniarra, nire kide izan da parlamentuan, honelaxe bukatu zuen bere adierazpena parea Junkers eta beste agintariak zituela. Gauetan lo egitea lortzen alduzue, nik kaldera bera egiten du. Gauetan lo egitea lortzen alduzue. Bai, aurreko urrian, Jesus Torquemadak topiken emandako hitzaldian, nazioarteko adituak adierazten zuen gizakiak berezkoa duela migratzaile izaera, ez? Errefuxiatu, migrante, emigrante edo inmigrante izaerak badu bakoitzak, izaera bakoitza horrek ñabardura ezberdinak, ez? Eta arrazoiak tartean ezberdinak izaten dira, izan daitezke arazo politikoak, ekonomikoak, koseteak, erlijiosoak eta barrez. Errefuxiatu egoera, gerra batetik ihesi dijoazen gizon emakumeak dira.
Turkiako hondartzan agertu zen aur hilotz horren argazkiak, Aylan Kurdi, astindu zuen Europarron kontzientziak eta gure baitan dugun ardura morala halako batean piztu, ezta? Naiz eta gerra guregatik oso urruti egon, naiz eta konfliktoa guretzat arrotza izan, horrek ez du esan nahi ardura moralik ez dugunik. Egia da, Europak 120.000 errefuxiatu jasotzeko plangintza plazaratu zuela, baina 5 hilabete beranduago, Estatu Espainolean adibidez, iritsi beharreko 15.000 pertsonetatik 18 iritsi dira, eta Euskal Autonomia Erkidegora, Bilbora zehazki 3 pertsona, ez? Badirudi esaten ari dira, naiz eta bide ofizialitik errefuxiatuak ez iritsi, hiriburuetara ari direla banaka batzuk iristen. Hori horrela izanik, 2016ko martxoaren 8an adierazpenean esaten den bezala, Europako Batasuneko gobernuak eta Turkiako gobernuak Europara gerratik ihesi datozen pertsonei Turkiara deportatzeko erabakia hartzen dute. Aylan Kurdiren gorputza hondartzan ikusi genuenetik, honuntza, argazki ikaragarri gehiago ikusi ditugu, horregatik onartuko dugu mozioa guk ere, eta Euskal Autonomia Erkidegoan osatutako koordinazio taldean lanean jarraitzeko gure asmoa berretsi gainera, ez? Zeinetan osatuta dago Jaurlaritza, Aldundiak, Udalak eta beste hainbat erakunde, tartean Zehar Euskadi, Caritas eta baita ere Gurutze Gorria. Europaren batasuna ekonomikoa bakarrik bada, guretzako ez duelako baliorik, eta Europa humanitario bat lortzen ez badugu, guretzako Europak ez duelako etorkizunik izango. Bozketara jarriko dugu mozioa. Mozioaren alde daudenek altxa dezatela eskuan, beraz, hau batez onartuko genuke, eta hurrengo gaiarekin jarraitu. Eta 12. honela dio, Ipar Atlantikoko merkataritza eta inbertsioaren hitzarmena aplikatzearen kontrako udala aitorpena. Eta hemen dago lehenbizi aurkeztu dana, nolabatxe Bilduk aurkeztutakoa, eta bestaldetik kontramozioa nolabatxe EAJak aurkeztutakoa. Beti egiten den bezala, lehenbizi irakurriko dugu lehen aurkeztu zana, eta gero irakurriko dugu bigarren aurkeztu dana kontramozioa. Eta gero jarriko dugu bozketara lehenbizi kontramozioa, eta ateratze baldin bada bestea bertan bera utziko litzateke. Beti horrelaxe egiten dugulako. Beraz, orain irakurriko dut lehenbizi Bilduk aurkeztutako mozioa, eta xedapen zatian honako hau esaten du. Bat, Tolosako udalerria, udalerri intsumisua eta tipen kontrakoa dela aitortzen dugu. Halaber, oinarrizko zerbitzu publikoak elkartasunerako eta gizarte birbanaketarako defendatzen dugu. Bi, Estatuko gobernuaren herri administrazioen ministeriori eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen diegu gizarterako onuragarria diren zerbitzuek izaera publikoa mantentzea helburua duten ekimen guztiei laguntzea. 3. Ekonomia ministerioari eskatzen diegu tipen negoziazioak bertan behera uzteko hurrengo helburuak lortzeko. Ez akordio honetan, ez beste akordio batean, ISDS bezalako mekanismorik ez egotea. Europa batasunak eta osatzen duten estatuek erregulazio politika defendatzea, lan araudietan, kontsumitzaileen babesean eta ingurugiroaren babesean eskumenik gal ez dezaten. Hitzarmena alderdi ekonomikoetara ez mugatzea eta gizartearen eta ingurugiroaren helburuak ere garrantzitsuak izatea eta berdin lantzea. Negoziazioetako gardentasun faltari amaiera ematea, jende aurrean informazio guztia jartzea eta Europar batasunean eta estatuetako parlamentuetan eztabaida publikoa zabaltzea. Bai zerbitzu publikoak, bai jabego intelektuala hitzarmenetik kanpo geratzea. 4. Eusko Legebiltzarrari zein Nafarroako parlamentuari eskatzen diegu tiparen gainean herritarrok erabaki ahal izateko kontsulta egin dezaten. Gure bizitzak zelan antolatu eta garatzeko dugun erabakitze eskubidea oinarri. Eta EAJak aurkeztutako kontramozioak honela dio,
Tolosako udalak, Europako Komisioa, Europar Batasuna eta Amerikako Estatu Batuen arteko merkataritza eta inbertsiorako hitzarmen transatlantikoari buruzko tratatuaren negoziazio prozedura guztian beharrezko gardentasuna bermatzera premiatzen du. Uste du, hitzarmenari buruz indarrean dauden negoziazioek industriaren interesak eta lehiakortasuna eta Europako sektore ezberdin guztien interesak defendatu behar dituela, kontsumitzaileen, bere datuen, osasunaren eta segurtasunaren babes maila altua bermatuz eta giza, lan, fiskal eta ingurugiro dupin deritzona ekidinez. Europar gizarte ongizate eredu deiturikoaren etorkizuneko jasangarritasuna babestuz. Eta hirugarrena eta azkena, Europako Legebiltzarra hitzarmena edo Europako kalitateen estandarrei buruzkoa nazioarteko lan erakundearen hilo disposizioen markoan lan eskubidei eta herritarrentzako zerbitzu publiko eta sozialen babesari buruzkoak, halaber, interes publikoaren defentsan erregulatzeko eskubide demokratikoaren babesari buruzko beste edozein hitzarmen berretsita egotera baldintzatzera premiatzen du. Hau da, nolabait EAJak aurkeztutako mozioa. Parte hartzeak. Bueno, gu gai honen buruz defendatzen duguna hau da. Lehenengo tratatuaren negoziazio prozedura guztian, gardentasun osoa egotea, Europar langileen lan eskubideen murrizketa ez egotea, eta zerbitzu publikoen murrizketa ez egotea, eta horregatik EAJko mozioaren alde bozkatuko dut, mozioarekiko afinitate gehiago daukagulako eta nire ustean egokiagoa delako. Bueno, arratsaldeon. Bueno, finean bi mozio dira eta erabat kontrakoak dira. Guk argi daukagu eta tiparen aurka gaude. Tiparen aurka gaude, merkataritza askeko hitzarmen bat izaki, merkatuak eta merkatuei ateak irigitzen dizkielako, eta gure Europar Batasun honek merkatuei, kapitalei, finantzai ateak irigitzen dizkie, ateak irigitzen dizkie pertsonen eskubideak murrizteko, lan erreformak, lan baldintzak, eta bar, eta aldiz mugak izten dizkie pertsonei. Eta hau guantxe mugen inguruan eta Turkiakin Europar Batasunak hitzartu duen hitzarmenaren aurka agertu gea. Guretzako, Euskal Herria Bilduren ustez, Europar Batasunak herritarren interesei, herritarren beharrei erantzun behar die, eta ez kapitalaren behar eta kapitalaren interesei, eta multinazionalen interesei. Kontraesankorrak direlako, eta pertsonei paretak eta Espainiak saltzen dituen puntadunesiak ezartzen dituzten bitartean Turkiako mugetan, edo Greziako mugetan, eta Europak pertsonak gerrara bidaltzen dituen eta heriotzara bidaltzen dituen bitartean, isilpean eta sekretupean, multinazionalekin eta beraien lobiekin, adostasun terminoetara iristen ari dira, muga guztiak doitzeko eta arantzel eta baldintza guztiak mugatzeko. Argi daukagu Europar Batasun hau, kapitalaren Europar Batasun hau ez dugula maite eta horregatikan bere kontra agertzen gea. Horregatikan agertzen gea tiponen aurka. Tipak edo merkataritza libreko esparru honek Europar Batasuna eta Amerikako Estatu Batuen artean batasunak edo bateratzeak eman nahi ditu. Eta bateratze horiek, liberalizazio hori, hau da, neoliberalismoaren beste pauso handiago bat ekartzea dakarren horrek, ez du ekarriko Estatu Batuetako merkatuak eta Estatu Batuetan dauden langileen baldintzak hemen gora parekatzea. Hau da, hemen izan ditzazkegun garai bateko ongizate estatuaren ondorioz lortu eta borrokatutako eskubide horiek han ezartzea, alderantziz baino. Han, inoiz, eta han ez dauden baldintza guzti horiek hemen ezarri nahi dizkigute. Estatu Batuak ez dulako negoziatzen galtzeko. Estatu Batuak jarraitu nahi dulako bere potentzia eta bere merkatuak zabaltzen. Eta zabaltzen ora, kontinente zaharrera. Eta kontinente zaharra zein da, gu. Egia da, botere egea trasladatu dela Atlantikotikan Pazifikora BRIC deituriko hietara. Zergatikan,
multinazionalak behin eta berriro esaten digutelako eta deslokalizazioak sartzen ditut hemen, deslokalizatzen den enpresa bat esaten dulako, eske hemen laneskua oso garestia da. Eta horren ondorioz dator tipa, laneskua merkatzeko, lan erreforma gehiago, merkatua liberalizatzeko, langileen eskubideak mugatzeko. Elikadura sektorean estatu batuetan legezkoak dian hormona, pestizidak eta eraldauta eta genetikoki eraldauta dauden produktu eta elikagai guztiek hemen sartzeko. Zebai, tipak, merkatu libreak eta merkataritza askeko hitzarmenak merkatuak bateratu nahi ditu, legedia juridikoki ere bateratu nahi du. Ondorioz, bertan legalak dian hormonak, bertan legalak estatuetan dian pestizidak, produktu genetikoki eraldatuak hemen sartzea nahi dutelako. Europan dagoen zuhurtziaren kontzeptua, hau da, elikagai bat arriskutsua baldin bada ez da merkaturatzen, estatuatun alderantziz da, elikagai bat arriskutsua dela frogatu behar da merkatutikan ateratzeko. Eta hori da, kontzeptu hori buelta eman izateko, eta hori da tipa. Horren bidez erakarri nahi dira, honea, estatu batuetan 12 elikagai edo 12 produktu kosmetiko daude legez kanpo segurtasunagatikan eta Europar Batasunean 12.000 dira. Horrek erakusten du tipak zer esan nahi duen eta tipak gure osasunean nola egingo digun kalte eta zer arrisku jolasten ditu jorratzen diran. Zergatik, pertsonen gainetikan behin eta berriro jartzen duelako Europar Batasunak eta Europako lobiak jartzen dituelako kapitala. Eta hori ikusten nahi Europar Batasunak Turkiarekin hitzartu duen egitasmoan, nun pertsonari muga jartzen dira eta pertsonak berriro heriotzara bidaltzen ditugun eta horretarako ez dagoen inungo arazorik, baino ontarako sekretupean lobiekin hitz egiten ari da hitzarmen hau martxan jartzeko eta hitzarmen hau adosteko. Eta kuriosoa da, baino elikaduran hormona eta pestizidak eta eraldautat, genetikoki eraldautako produktuak sartzeko arriskua dagoen neurrian edo dagoen bezala, ingurumenean legedia desartikulatzea eta murrizte Europan dagoen arriskuarekin batera eta frakinari ateak irikitzeko dagoen arriskuarekin batera, hemen bi proiektu politiko jartzen dira parez pare. Frakinaren aurka gaudenok, pertsonen alde gaudenak eta kapitalaren alde zaudetenak. Argi eta garbi. Osasunean, privatizazioa, osasun zerbitzuen privatizazioa, patenteak eta ondorioz medikamentu generikoen aurka jotzeko arrisku guzti horiek. Merkatuen liberalizazioa, lan baldintzak, merkatuak askatzean langileen eskubideen aurka jotzen dutelako. Hori guztia da tipa. Eta kuriosoa da, zuek EAJak aurkeztu duen mozioan jartzen dulako multinazionalek etekina eman baino, etekina, tratatu honek etekina enpresa ertain eta txiki emango diela esaten denean. Kuriosoa da, ze Partido Popularreko Esteban González Ponsek, ezaguna dana, gugatikan, esaldi bera erabili du Europar Batasuneko komisioan justifikatzeko tiparen aldeko mezua edo beraien bozka. Eta hala dio, señor presidente, se dice que la TIP va a beneficiar solo a las multinacionales. No es verdad, las multinacionales son las únicas que no necesitan el TIP. Necesitan las TIP las pequeñas y medianas empresas que no pueden exportar. Hau gezurra da. Eta hau behin da berriz erabiltzen da, eta zuen mozioan ere hor dago, baina hau gezurra da. Enpresa eta arraia handiagoa jaten ditu, eta txikia, geroz eta txikiagoa da, eta kapitalismoan hori erakusten da. Beraz, hori gezurra da. Tratatu guzti hau sekretupean negoziatzen ari dira. Eta hori lehenengo momentutikan salatu da, eta berdin jarraitzen du. Beraz, argi daukagu, tip honek ez die pertsonen ongizateari ez dio laguntzen, alderantziz, merkatuen liberalizazioa dakar, neoliberalismoaren beste pausokada bat dakar, oraindik ez dugu ezer ikasi merkatuak liberalizatzea eta merkatu librea inungo legediarik gabeak ez duela funtzionatzen eta ikusi besterik ez duela ez hainbeste urte sortu dugun eta oraindik pairatzen ari geran krisi guzti hau eta oraindik 2013an hasitako negoziazio honekin goaz. Europar Batasunean eta parlamentuan Izaskun Bilbaoek alde bozkatu zuen, guk aurka bozkatu genuen, PSOEk tiparen alde bozkatu zuen, eta ondorioz hemen ere gu tiparen aurka bozkatuko dugu. Pertsona eta herrien alde gaudelako eta kapital edo neoliberalismo basatioaren aurka gaudelako. Gabon.
Bueno, guk tiparen inguruan esan behar duguna da, gure posizioa ez dela orain, gure balorazio egingo dugula, behin tipa negoziatzen denean, da testu hori isten denean. Testu hori etortzen denean, publiko egiten denean, eta etortzen denean, estadura bozkatzeko ze hori, estadu bakoitzak bozkatu behar du Europako Kontseilu tipaz eta gero. Baita ere esan behar daukagu, nik uste Ibaik egin dula nahastu gauza asko egin ditukela, iruditzen zaidak, Frankina, Turkia, nik uste gauza asko ez daukatela honekin zerikusi zuzenik, gure ustetan. Guretzako hemen daude 3 puntu oso importante direnak eta oso tentuz baloratu behar direnak, hemen komentatuak izan dira. Negoziazioak isilpekoak dira, dirudinez hortik ezin da ez zerratera, ez da informazio ere ateratzen, delitu ere omen da hortik informazio ateratzea, horko kideak ateratzea, eta gu horren guztiz kontra gaude. Bestetik, beste bigarren barrizko ere, era xeagon da garbiagon esan da 60 urtetan Europan indartu den kontsumitzaileen aldeko eskubideak galtzeko arriskua egon litekela, ez du esan nahi galduko denik, berezik eta galdu litekela, bereziki elikadura politikan, zeu zer aipatu da, etiketajean bertan ere, hemen gutxi iruditzen baldin bazaigu etiketetan etortzen den edukia, Estatu Batuetan hori desentez baino gutxigo da, baita ere animalien jatorrian, elikadurari lotuta, askotan, hemen maila baten, neurri batean hori betetzen da, baina Estatu Batuetan hori ez da hori ezinbesteko baldintza, hori iruditzen zaigu puntu hori ondo lotu behar dela tipan, eta azkenik baita ere zerbitzu publiko eta lan baldintzen inguruan ere puntuik oso ondo zaindu behar direla tipa lantzen denean. Orduan, guzti horri erreparatuz baloratuko genduke noraino iristen den testu hori eta orduan bozkatu ez, dagokionak. Bestalde esan behar, Euskal Herrian badaudela maila ertaineko, enpresa handiak aukera dute Estatu Batuetara juteko eta han merkatua zabaltzeko hori, egunero ikusiko dugu zenbait estaduko enpresak dutela merkatu irikia eta lan egiten dutela. Enpresa ertainek, Euskal Herriko enpresa ertainek ez dute biderik han merkaturik irikitzeko eta honek bide bat iriki dezake lehen aipatu duan EG hori desplazatzeko eta baita ere merkatuak irikitzeko Estatu Batuetan. Hor badaude beste zenbait arazo ere, bumeran bat bihurtu litekela eta da hemengo enpresak ara jaten direnen, han estatu bakoitzak daukala bere araudia. Eta orduan 50 araudi ezberdina daude, 50 estatu daude, eta aldiz Amerikarrak honetortzen direnean, daukatela Europako merkatu bakarra, eta 28 estatuek daukatela merkatu bakarraren pean. Orduan horretan, kezka ere dago, zenek hemen gehiago irabazten duna galtzen duen, da printzipioz ustea da Estatu Batuak gehiago daukala irabazteko hemengo enpresek baino. Gero, baita ere, badago beste kontu bat, eta da, guzti hau bideratzeko eta onartzeko, Europako Kontseiluak onartu behar du, eta gero, Estatu bakoitzak onartu behar du tip deitzen dan hori, eta orduan ikusiko da, argiarekin da takigrafoekin ikusten denean, edukia zertan datzan baloratzeko ze onurak eta ze kalteak ditu, noski kalte gehiago baldin badu, posizioa kontrako izango da. Beraz, jarriko genuke mozioa bozketara, alternatiba jarriko genuke, beti bezala, lehenbizi jartzen da, eta ateratzen baldin bada, bilduk aurkeztutakoa, bertan bere utziko litzateke. Beraz, mozio alternatibaren alde daudenek, altxa dezatela eskuan, kontra, beraz, onartutzat emango genuke, aurkeztutako mozio alternatiboa. Eta, hurrengo gaiekin jarraituz, honek usteet esaten duela erregu galderak. Ez? Bai, atxaldeon, garbitasunaren inguruan eta batez ere txakurkaken inguruan. Merkataritzako jende asko eskatu dugu kale zikina daudela, zerbaitin behar dela, eta auzotarrak bai, adibidez Larramendi auzon oso zikina daudela, txakurkakangatik, baita txakurkaka jasotzeien poste horiek egoera txarren daudela, askok poltsak eta bukatuta, tapaka askatuta, eta horren ordenantza jarraitu markoala.
Bai, garbiketa ordenantzarekin fin jarraitzen nahi gea, badira bi problema nagusi garbiketari dagokionez Tolosan, bat da bereziki Zakurkakan inguruan, eta pipikanak begiratuko ditugu eta errepasatuko dira, eta bestea da Goxoki dendan inguruan sortzen diran zikinkeriak. Orduan, seguraski, kanpaina bat egin behar balima da, eta horretan begiratzen ari da, orain Patxi lantzen ari da nola eta zer egin, bi puntu horietan jarri beharko da indarra. Badaukat, aurreko astean, pentsatzen dut, Josuak komentatuko dizuela, parte hartze eta gardentasun batzordean gertatutako afera, eta horren inguruan, aurreko astean ere, idatzi bat sartu genuen, idazkaritza, pentsatzen dut eskuetan izango dizuela, eta gure galderak izango nituzke eta gure kexadea agertu nahi dugu. Gardentasun eta parte hartze batzordean, berriro diot, gardentasuna eta parte hartzea, horre zuek aurrekoan aurkeztu duten Tolosaren gobernantza edo etorkizuneko Tolosaren inguruko proiektua aurkeztu nahi zenuten, berau kontratatzeko baldintza pliego bat, hau da, zerbitzu hori egiteko, txosten hori garatzeko, enpresa baten kontratazioa sustatu beharra dago, egin beharra dago, eta batzordean, aurreko aste artean, lan mahai gainean jarri izan baldintza pliegoa, kontratuan nolakoa izango zen. 59.500 eurotakoa da, kopuru majoa da, lana de alamukoa da, baina dirutan importantea da, eta non gure sorpresa prozedura publizitarik gabeko negoziatu bidez egin dela ikustean. Guk eskatu genuen lizitazio ireki izatea, herritarrak uler dezaketen maila hortako kontratuak direnean legeak 60.000 euro arte hala onartzen du, horrelako prozedura bat egin daitekela, baina legeak ere hala dio, eta irakurriko dut, el procedimiento negociado, ya sea con o sin publicidad, es un procedimiento de adjudicación de contratos excepcional. Repito, contratos excepcional, que solo es de aplicación en los supuestos determinados en la ley y solo en aquellos y que precisamente por aquella excepcionalidad su régimen difiere de las reglas de los procedimientos abiertos y restringidos. Guri iruditzen zaigu lizitazioak ireki izan bartzuela, hau da, nahi zuen enpresak aurkezteko eskubidea izan eta nahi duen proiektua aurkezteko eskubidea izatea, eta zuek esleitu duzuen formato honetan, 5 enpresari eskatu diezue aurrekontuak aurkeztea, eta gu aurka agertu ginen, baina gure harridurarako batzordera jada eraman zan dekretuz onartua zegoen zerbait. Eta batzordekidei eman zitzaigun dokumentoa etzen dekretuz sinatu zen dokumentoa, hau da, guk jaso genuen dokumentoa aurreko bersio bat zan. Orduan, hemen kexak anitza dira. Lehenago kexa da, batzordean eta parte hartze eta gardentasun batzordean iruditzen zaigula pliegoak batzordean onartu beharko liakela. Esparrua hori da, nun adostu, hitzartu eta egokitzeko esparrua hori da. Bigarren iruditzen zaigu, dekretu bidez goiz hortan egitea baino esan bezala batzordean egin bartzala, baina haratago prozedura ireki bidez egin bartzala gardentasunaren izenean. Hau da, lizitazio ireki bat kopuru horiek kontutan hartuta eta ez excepzionalitate hori gauzatu eta gutxiago parte hartze eta gardentasun batzorde edo departamentuan. Eta honi guztiei lotuta jakineko genuke zergatikan erabakidan formato edo prozedura hau eramatea, zergatikan erabaki den batzordean onartu baino dekretuz onartzea, zein enpresei, ze 5 enpresei bialdu zaien gonbidapena, ze 5 enpresa pribatuei eskatu zaien bereien proposamena luzatzea, eta zergatikan izan diren aukeratuak 5 enpresa hauek. Idatziz badaukazue hau, nik aurreko ostiralean sartu nuen edo ostegunean sartu nuen idatzi hau, erantzunan zain gaude, erantzuna jaso ez egunez, hemen berriro enplazatzen zaituztegu erantzun hori ematea. Mila esker.
Bai, idatziz sartu zenitu bezala galderak idatziz erantzun gozaizu, era modu guztietara argitze aldera, prozedura izberdinak, hau da, irekia izan edo prozedura negoziatu bidez egin, ez du esan nahi bata bestea baino gardenagoa danik, baizik eta beste ñabardura batzuk baditu. Baina nahiago dut, Jose Luisek idazkari moduan ñabardura horiek berak argituko balitu. Bai, kontratu honen egoeran hasi zanean etorri ziren teknikoek, gardentasun arloko teknikoek niregana. Eta nahi zuten kontratua zatikatzea. Nik esan nien zatikatzea ezin zala. Legezkoa imposiblea zala. Orduan, esan nien, beharrazoiak zauzkaten, presa zula, obezala eta horrelako gauzak, orduan, kopuruaren arabera eta arrazoituz, nik esan nien, posible zala, azkar egitea. Azkar egitea kontratazio hori. Nola batxe, kopuruaren gatik, 60.000 eurotik behera zegoelako, eta arrazoituz, justifikatuz prozedura, posible zala, horrelako presa eta gainontzekoa zala. Eta teknikoek agertu zuten, eta esan zuten, nire aurrean esan zuten, eta gero paperean jarri dute gainera, zergatik nola batxe prozeduroi aukeratze zuten. Eta berak, zean, txostenean, teknikoek esaten du, prozesu osoa eragileekin eta herritarrekin egin nahi denez, ezin da planteamendu itxi batekin egin. Malgua izan behar du. Zentzu horretan, enpresen proposamenak entzun nahi dira. Eta horien gainean lan egin azken proposamena baloratu arte. Beraz, horrek ematen du negoziatu prozedurak negoziatzeko irekiak ez du ematen. Eta teknikoek nahi zuten nola baten negoziatu enpresekin. Bestalde, gai hauetan eskarmentua duten 5 enpresei bidaliko zaie gonbidapena. Kopuru honekin konkurrentzia bermatzen da eta proposamen kalitatea ziurtatzen da. Dena den, honek ez du nahi esan 5 hauek bakarrik aurkez dezaketela bere proposamena. Beste edozeinek ere plegu baldintza balin badira eta epe barruan aurkezte balin badute, edozeinek aurkeztu dezake bere proposamena. Baina balin badakite esate bazaie edozeinek aurkeztu dezake. Eta hirugarren arrazoia bezala, beraiek esate zuten, prozedura negoziatua, prozedura irekia baino motzagoa da denboran. Eta kasu honetarako ireki izateak ez du emaitza hobeagoa izaten denik bermatzen, beraientzat. Orduan, nola batxe horrekin ikustezan nahiko babestu bat zegoela prozedura negoziatua. Beste gauz bat da, zuen politikokin nahi izatea irekia o negoziatua. Legal aldetik, ni pentsatzen dut, zehatu badagoela, oinarritua dagoela prozedura hau aukeratzea, eta hortik aurrera, nik ez dizuet esango, ze prozedura erabili behar dezuen, ez? Baina legalki ondo dago erabilita. Mugan dago, 59.500, 60.000, eta gero ados iba egin. Eta ados nago gero, baina gauza bat, nahi dunak aurkeztu ezake jakiten balin badu, baina ez esaten ez balin bada, norra aurkeztuko da inorrek ez balin badaki, ez alako publikatzen. Horta noa, orduan, gardentasun eta parte hartzaren izenean iruditzen zaigu oso mugatua dela. Legezkotasuna ez da inoiz mugatua, edo legezkoa da, edo ez da legezkoa. Ez da mugatua. Hori bat, gero hala eta guztiz ere, Ibai, azkeneko bertsioa etzen utela izan aipatu dezu, eta bai esan nahiko nuke azkeneko bertsioak daukan aldaketa bakarra dala berdintasun irizpideak txertatu diala, ez? Hala eta guztiz ere pleguarekin inolako zalantzarik edo inolako zuzenketa egingo nahi bazenute, negoziatu baden heinean egin liteke. Orduan alde hortatik ez euki
inolako eragozpenik era horretara egiteko. Eta egindako galdera guztiak, esan bezala, idatziz sartu dituzue, eta idatziz erantzungo dizue. Hala eskatzen dulako legeak erantzunak idatziz izatea, eta gero legeak edo ez legeak interpretagarriak dian, hemen ikusi dugu leno, eudelek egin duen diktamen juridikoa hemengo ikuspegitikan ezin da bete. Beraz, legeak legezko dira edo ez, baina legeak eta arauak interpretatu egiten dira. Kontuz. Ez da ez galdera ergu, baizik adierazpen bat. Gaur Bruselan, bai Zabentenen eta bai metro geltokian gertatu dira eta bakitu dalak atera mendula oharren bat horren inguruan, bai gure taldetik eta pasatu dut gauden taldenen izenean ere gure atxekabea eta tristezia gertara horien aurrean eta gure elkartasunik sentitu duena, bai biktimen familiei eta Belgikako herri osoari. Bai, ari hortatikan, gaur goizean gertatudan Bruselan gertatutako atentatu horren aurrean, bihar elkarretaratze bat egingo da eguerdiko 12 hemen udaletxe aurrean, beraz aprobetxatu nahi dut osoko bilkura haue baita dei bat egiteko herritar guztiei, eudelek bialdu du deialdia eta horrela egingo dugu baita ere Tolosako herrian. Beraz, besterik ezean, bukatutzat emango genuke plenoa. Asko denai eta ondo izan. Tarte hau Tolosako udalak babesten du.